Iraultza liberalak. Landuko ditugun puntuak. Sarrera, lehen iraultzak, eta beste bolada iraultzaileak. 18. mendean ekonomia hasi zen eta hirugarren estatuak aldaketak nahi zituen. Burgesiak gobernuan parte hartu nahi zuen eta pribilegioak kritikatzen zituen. Nekazaria jaurgo erregimenaren kontra jarri ziren, eta ilustratuen ideiak eragin handia izan zuten. Esan bezala, burgesia podere ekonomikoa zukan, baino ez podere politikoa. Eta beraiek nahi zuten podere politikoa ere bai, kargu publikoak eta politikoak izatea, privilegiodunak bezala, eta horregatik kritikatzen dute gizarte hau. Nekazaria jaurgo erregimenaren kontra jarri ziren, oso baldintza gogorretan bizitzen ziren jaurgo erregimen hauetan, eta ilustratuen ideiak, eragin handia izan zuten ilustratue nagusienak. Rousseau, Voltaire eta Montesquieu. Hemen ikusten da nola bizitzen ziren burgesak, maila ekonomikoa, altua zuten 18. mendean. 18. mendearen amaieran eta 19. mendearen hasieran aldaketa handiak gertatu ziren Europan eta Ipar Amerikan. Ipar Amerikan badakizuen bezala, independentzia lortzen da. Zeren 13 koloniak zeudenak. Ipar Amerikako ekialdean, iraultza egiten dute Inglaterraren kontra eta independentzia lortzen dute. Beste alde batetik daukagu baita industria iraultza, aintzinako erregimenen amaiera eta beren ordez sistema liberala. Gertatu zen aro garaikideren hasiera da. Hemen hasten da aro garaikidea. Iraultza frantsesa hasten denean gaur arte. Eta aintzinako erregimenen bukaera ematen da jaurgo erregimena bukatzean. Ikusten duzuena nola bizitzen ziren nekazariak jaurgo hauetan. Zergatik sortzen da Frantziako iraultza? Ilustrazioak bultzatutako ideal berrien edapenak garrantzia handia izan zuten Frantzian. 18. mendean burgesiaren garapenak eta Amerikako iraultzaren ereduak aldaketa egiteko gogoa pizten du Europan. Bolada iraultzailea hasten da Frantzian, 1789an, eta gero Europa guztira zabaltzen da 19. mendearen lehen erdian. Ze faktorek eragin zuten Frantziako iraultza gertatzeko? Ilustrazioen printzipioak garrantzia handia izan zuten, eta beste alde batetik burgesiak estamentu gizartearen eta absolutismoaren kontra zegoen, ez zuen onartzen estamentuzko gizartea, gizarte estamentala esaten dena, eta absolutismoa, monarkiaren absolutismoa ez dute onartzen. Eta beste alde batetik krisi ekonomikoa eta soziala, nekazariak zama feudala handia zeukaten, eta beste alde batetik burgesek nobleziaren eta kleroaren privilegioak amaitzea nahi zuten. Iraultza frantsesaren etapak dauzkagu hemen Asamblea Nazionala. Zergatik gertatzen da, zergatik sortzen da. Luis XVI errege absolutistak estatu orokorrak deitzen ditu ogasunaren egoerari irtenbidea emateko. Zen ez dauka dirurik, orduan estatu orokorra hauetan normalean erreak galdetzen zuen zerbait behar zuenean edo kontseju bat eskatzen zuen. Orduan, eskatu zuen zergako ordaintzeko baita klero eta nobleziari. Baina, klaro, estamentuzka nola botoa ematen zan, nobleziak esan zuen ez zuela ordainduko zergarik, kleroak ere ez, eta, klaro, hirugarren estatuak esan zuen baietz, baina ez zuten irabazi ziren beti. Izaten zan bi privilegiatuak esaten zutenak eta bat hirugarren estatuak edo ez privilegiatuak esaten zutena. Orduan, hirugarren estatuak eskatzen du bakarkako botoa.
zeren asko gehiago dira, eta horrela botazio hori irabaziko lukete. Zer gertatzen da, erreak esaten du ez. Orduan, Asamblea Nazionala bihurtzen da Asamblea Konstituzio gilea. Zer egiten du Asamblea? Bueno, Asambleak egiten duna da aldarrikapen bat. Gizakiaren eta herritarren eskubideen aldarrikapena. Declaración de los Derechos del Hombre y del Ciudadano. Eta askatasun, berdintasun eta senegitasun printzipioak ere. Hau da, esaten dena frantsesez, igualite, fraternite eta solidarite. Gizartearen arteko berdintasuna eskatzen du, zergak eta kargu publikoetako sarbideari dagokionez, nobleak eta kleroak, privilegioak ez izatea. Eta edozein sartuko zala kargu publikotan, eta zergak baita ordainduko zituztela privilegiadunek. 3 bodere, legegilea, betearazlea eta judiziala. Konstituzioa idazten dute, izango da Frantziako lehenengo konstituzioa, eta erregea espetxeratzen dute. Europako monarkak hau ikusita beldurra izaten dute, eta gerra bat hasten dute Frantziako iraultzaren kontra. Orduan, gerra bat dago, monarka absolutistak alde batetik, eta iraultzaileak beste alde batetik gerra bat egiten dute. Hemen daukazue aldarrikapena, gizakiaren eta herritarren eskubideen aldarrikapena. Izan zen importantea Bastillako prisondegia erasotzea. Kartzela hau, prisondegia hau zen monarkia absolutistaren simboloa. Eta hemen atxilotzen zituzten preso politikoak. Absolutismoarekin ez zudenak. Orduan, ate hauek zabaltzea izan zen oso simbolo importantea iraultzarentzako. Gaur egun ere, Frantzin ospatzen da egun hau urtero. Etapak moderatua, burges moderatuak daukete protagonismoa, gero terrori iraultzailea, Robespierre, hau egia jakobinoak, hau ziren benetan terrorea inposatu zutenak, eta gero daukagu Napoleonen imperioa. Ezin da Napoleon. Napoleon zen ejerzitoko pertsona bat, ejerzitoan batalla desente irabazi zitunak, noski egiten zutena gerra monarka absolutisten kontra. Eta hasieran izan zen, ejerrituan izan zen generala. Gero, karisma asko zukan eta izendatuten konsul, eta gero enperadorea. Eta beak zabaldu zituen iraultzaren ideiak Europa guztian, batzutan konkisten bidez, beste batzutan aliatuak aurkitzen zituen. Eta, iraultzaileak bihurtzen ziren. Daukazu Robespierre eta hemen imperioa. Beste iraultza liberalak. 19. mendean, Europan, lehen mapan ikusi duzun bezala, liberalismoa inposatzen da. Ilustratuaren ideiak jarraituz. Erregimen berri bat, Napoleonek inposatzen duna. Baina gero Napoleonek porrota izango du monarkia absolutisten kontra. Lehenengo izan bezala, Rusian galdu egiten du, eta gero Belgikan, Waterloon, izango da azkeneko porrota, eta erbesteratua izango da. Orduan, dator beste etapa historiko bat oso importantea ditzen dena berrezarkuntza, edo restaurazioa. Iraultzarik ez sortzeko sistema. Hau da, iraultza existitu izan ez baliz bezala. Binako biltzarran biltzen dira potentzia absolutistak, eta Europako herrialde mugak iraultza baino lehen zeuden bezala finkatu egiten dira. Zeren, Napoleonek egin zuen zen imperio handi bat,
Ebea imperadore izendatu zen, imperiori berea zen, baina iraultza bukatzen denean, estadu horien mugak, bueltatzen dira, iraultza baino lehenago ez zuen bezala. Liberalismoa sendotzea lortu zen geroago zen, jendeak, Europako jendea ezagutzen zuen zer izan zen iraultza, eta batean hori astutzea ez zan oso logikoa ere. Orduan burgesiak podere ekonomikoa handia nola zeukan, bere podere politikoa nahiko du gauzatu eta 3 iraultza egingo ditu. 1820, 1820 hamarkada, 1820 garrengo hamarkada, 1830 garrengo hamarkada, eta 1858ko iraultza. Hemen azkenekoa izango da iraultza demokratikoa. Hemen daukazu Ebinako kongresua, eta hemen 1830ko irudi bat. Liberalismoaren ezaugarriak, pasatuko ditugu, biztanle guztien berdintasuna, legeren aurrean, banakakoaren askatasuna eta eskubideen defentsa, subiranotasun nazionala, konstituzioa gauzatzen da, moderen banaketa, legilea, betearazlea eta judiziala, prentsa askatasuna, ekimen pribatuan eta merkatu librea defendatzen du. Adam Smith izan zen teorilari ekonomiko bat, eta beha defenditzen ekimen pribatua eta merkatu librea. Eta bukatzeko dauzkagu mugimendu nazionalistak ere. Egia da, iraultza izan zela, gero restaurazioa, edo berreren zarkuntza, eta berriro liberalismoa, hiru iraultza edo 3 hamarkada iraultzaileak gertatu ziren. Beste alde batetik, iraultzaren ideiak eragin handia izan zuten gero, nazionalismoan. Izango die 2 nazionalismo mota. Bata nazionalismo bateratzailea, adibidez Italian eta Alemanian mandakoa, esplikatu pixka bat azaletik, adibidez Italian bazuen erreinu desberdinak, zegoen batuta gaur dagoen bezala, eta Alemanin berbera zuen dukadoak, markesadoak, prinzipadoak, leku desberdina, bede gobernari propioekin, hemen bezala, Italian bezala. Hauek nahiko dute, batzea. Ideia romantiko batzuk izanik, romantizismoa eragina izanik, mugimendu kultural bezala, hauek nahiko dute, denak izatea italianoak. Nik esaten dena, beti esplikazio eta, hitz egiten dute italianoa. Gustatzen zaie, jateko, egiten dute, bazkari berdintxua, folklore berdina, kultura berdina. Eta nahiko dute batu eta italianoak izan. Eta hemen Alemanin berdina. Eta bestale batetik daukago, nazionalismo sakabanatzailea, zergatik zeren. Zenbat herrialde zeuden beste herrialde edo beste imperioen menpean. Adibidez hori gertatzen zen, Belgika zen Herberetako menpean zegoen, Belgika, orduan Belgikak eskatuko bere independentzia, Herberetatik, Holandatik. Eta Grezia zegoen Turkiar imperioaren barron, Turkiar imperiokoa zen. Eta 1800 eta 30ean independente bihurtu ziren. Eta hemen bukatzen dugu adierazpena. Eskerrik asko.